Egunon, beraz, segitzen dugu funtzio nozioaren aplikapenak lantzen. Beraz, horretu, lehen partea funtzio nozioa zer zen funtzio bat, beraz, erran genuen gure hitzekin zen makina bat bezala. Beraz, makina ordez kurtsuan edazegiren prozesu. Beraz, isa aldagaiaren funtzio bat, prozesu bat da, isaren balio bakoitzari zenbaki bakar bat elkartzen diona. Beraz, eskena bat idatzi genuen ere, F funtzioa, sartzen duzu makina hortan deitzen dugu aurrekaria, antecedent, eta ateratzen dugun zenbakia irudia, isaren irudia. Eta notazio berria da F isa. F isa da isaren irudia. Beti maiten duzu erenik funtzioaren izena eta parentesan artean aurrekaria. Kasu ez duzuen hasi behar F letra eta F isa. F letra da funtzio bat, da kalkuluen prozesua edo makina, adiz F isa da zenbaki bat. Beraz, lehen parte hori, laburpen fitxa eraikiko duzu erik, lehen partean idazten duzu hori. Guda nire proposamena. Bigarren partea egin dugu beraz hiru molde funtzio baten definitzeko. Lehen partea zen grafiko baten bidez, bigarrena taularen baten bidez, eta gero formula baten bidez. Beraz ikusteko hartu duzuen, hiru aplikapenak aste honetan egin duzue, eta horra zuzenketa. Beraz, lehen ariketa grafikoan irakurri. Beraz, ontoko grafikoak F funtzioa definitzen du. Ikusten duzue hor, absisen ardatzan baduzue isa, eta ordenatuen ardatzan baduzue F isa. Beraz, hor ontsa idaztea kaileran gorriz, aurrekalean absisen ardatzan irakurtzen dira, eta irudiak ordenatuen ardatzan. Sartzen duzuen zenbakia absisen ardatzan, eta ateratzen zenbakia da ordenatuen ardatzan. Beraz, bi eta bosten irudiak irakurri, beraz, biztan da berba irakurri duzue, baina nahi nuke errantzuna ikusi, beraz, idatzi behar duzue. Beraz, biren irudian, beraz, bi emaiten duzue absisen ardatzan, marraetenak emaiten duzue, eta biren irudia irakurtzen dugu zehazki iru. Beraz, biren irudia F funtzioen bidez iru da. Eta ontsa da ere matematikoki idaztea F parentesen artean bi berdin iru. Bosten irudia beraz berdin, bost absisen ardatzan, irakurtzen dugu grafikoan, beraz hor kasu ez da zatza, beraz hor idatzi baduzue guti gora bera, eta hor adibidez da bost kakotx bost. Beraz hor ez antz eskolaz edaztea guti gora bera, bost kakotx bost. Eta beraz F bost, da bosten irudia, guti gora bera, bost kakotx bost. Orain adantziz, biren aurrekariak irakurri. Beraz, sekatzen dugu zenbaki bat, bere irudia egiten duena bi. Beraz, biren aurrekariak, beraz adantziz, bi emaiten duzue ordenatuen ardatzan, eta hor irakurtzen duzue, beraz, marra zuzena emaiten duzerkarekin, eta hor ikusten duzue, marra horrek mugitzen ditu biladetan. Beraz, biren aurrekariak dira bat guti gora bera da bat kakotx bi, eta bigarrena da zehazki 10. Beraz, bik bi aurrekari ditu, guti gora bera bat kakotx bi, eta 10. Orduan, kasu, idazkera, F, lehenik emaiten duzue aurrekaria, bat kakotx bi, guti gora bi.
eta efe hamar berdin bi. Eta azkena, aurrekaririk ez duen zenbaki bat eman, da sekatzen dugu zenbaki bat hemen, makina hortan, ateratzen dena da eta ez du aurrekaririk. Beraz, hor adibidez, sekatzen dugu ordenatuen hartzen, bostek deia nahi ditu hemen bi, beraz, hor askida, 6 idaztea. 6 zenbakiak ez du aurrekaririk. Eta barra batzuk eman dute 10, mainan 10 ez dugu ikusten. Eta barra batzuk nahasi dute, eman dute 10 hemen. Kasu edo 11 barra eman dute. Hemen, kasu natromatu zizte, baz beti hemen emaiten duzue agertzen diren balioak. Baz hemen, sekatzeko hemen zenbaki bat aurrekaririk ez duena, hemen aurrenatu erdatzen, baz 6ek ez du aurrekaririk. Bigarren areketa, taula baten bidez. Taula batetik grafiko batera. Beraz, hor bat duzue taula bat, konifero baten adinari, bere altuera ekartzen dion H funtzio bat definitzen du. Konifero bat da arbol handi bat. Beraz, irakurtzen duguelik H berreta hamar, beraz, H berreta hamar, egiten du 36. Horrek erkan nahi du, berrogoi urteko adinean, koniferoaren altuera da 36 metrokoa. Eta gero, sekatzen dugu beraz A zenbakian, un H-a berdin 22,5, beraz sekatzen dugu 22,5 aurrekaria, eta hor ikusten dugu da 25. Beraz, 22,5 metroko konifero baten adina, 25 urtekoa da, beraz hor galdea zen A berdin 25. B galdera, koordinatu sistema batean, taula hori grafikoki adierazi. Beraz, koordinatu sistema da errepile bat, edo absixen ardatza eta ordenatuen ardatza. Beraz, probatzen dizueta, hemen lehenik taula horrek beraz beti adierazten du altuera adinaren arabera. Beraz, adinaren arabera koniferoa handitzen da. Beraz, adina da aldagaia. Beraz, hori idazten duzuek aieran. Aldagaia da adina, la variable et l'âge du conifère. Eta taula bat grafikoki idazteko aldagaia beti emaiten duzue absixen ardatzen. Beraz, hori gurriz idazten duzu ere gairan. Aldagaia beti absixen ardatzean kokatzen da. Beraz, koordinatu sistema irakitzen duzue, hor ezant fletxak, hor ez dira gertzen, menan zuek emaiten duzue, beraz, absixen ardatzen emaiten duzu adina, eta ordenatuen ardatzen altuela. Ikusiz adina 15-etik 50 dueten da, beraz hor, egiten alduzue zehazki, adibidez, zentimetro batek 10 urte edazten ditu. Eta berdin, zehazki egiteko, edo batzu hartu dute karatua, geda karatu bat, 10 urte, baina ordenatuen ardatzen ubeda erabiltzea zentimetroak, zentimetro batek da 10 metro. Hora, bat kakotx 25 zentimetro eginen du 13,5 metro. Bat kakotx 8 zentimetro eginen du 18 metro. Agertzen diren hemen. Beraz, puntuak koatu ditut, nik adibidezen grafikoa hasi naiz 10-etik. 10, ogoi eta 10, berrogoi, berreta 10, eta hor, ikusten dugu, beraz, grafikoan puntuak kokatzen zuelik, hemen, puntu guziak, kasu, puntuak ez dira lerokatuak, beraz, ez azuen bat, eta hor, arkatza hartzen duzue, eta hemen, lehen kolpez, marazten duzue, beraz, kurra bat.
Hora, beraz, grafiko batean, beti aldagaia absisen ardatzan kokatzen da. Eta azkena, hirugarren partea zen formula batekin. Beraz, formula batek definitzen duen funtzio bat erabili. Beraz, efe isari hiru isa karatu ken bost isa gehiago elkartzen dion funtzioa da. Beraz, bereara eman dut itzulpena. Efe isa da hiru isa karatu ken bost isa gehiago. Efe bi kalkulatu behar dugu. Beraz, biren irudia. Beraz, isa rodez, emaiten zuen bi. Beraz, hiru, bider, kasu hemen hartzen da bider, bi karatu, ken, bost, bider, bi gehiago. Hiru bider, bi karatu, kasu hemen da nordulentasuna da bi karatu, eta bi karatu da lau, eta hiru bider lau, amabi. Amabi ken amar, bi, eta bi gehiago, egiten du sei. Berdin, minus eren baten irudia koatu behar duzue. Baz, isa ordez, emaiten duzue minus eren bat. Beraz, hiru bider minus eren bat karatu, ez ahantz parentesiak. Karatua da minus eren baten zat. Ken bost bider minus eren bat gehiago. Eta azten gira, frakzioen erailketak behiz ikusten. Beraz, nordulentasuna hemen da karatuak, beraz, minus eren bat karatu da minus eren bat bider minus eren bat, minus bider minus plus, eta eren bat bider eren bat bat ziren. Beraz, hiru bider bat ziren. Gehi, minus bider minus egiten du gehi, bost bider eren bat, bost eren gehiago. Hiru bider bat ziren egiten du hiru ziren, batzuk utzi dute hiru ziren, baina hiru ziren laburtzen alda egiten du eren bat. Gehi bosteren, gehi lau. Eta gero erresa da, zenta eren bat gehi bosteren badute ber izan zailea, beraz eren bat gehi bosteren egiten du sei eren. Eta sei eren gehiago, eta sei eren ere laburtzen dugu da bi. Baz bi gehiago egiten du sei. Baz ene ustez, kalkulu hori behiz landu behar duzue frakzioak utziz. Eta zer da oharra, beraz imatean duzu ohar bat. Ohartzen gira efe bi berdin sei, eta ere efe minus eren bat egiten du sei. Orduan, seiren aurrekariak efe funtzioen bidez da bi eta minus eren bat. Horra. Beraz, oporetan edo oporen ondotik, pusten dizuet bez laburpen fitxa bat egitea. Beraz, nik adibidez hasi naiz duztu tituluekin. Beraz, hor adibidez, funtzioak idazten duzue, erdian. Lehenik hasta asiste definizioa emaiten. Zer da funtzio bat. Bigarren adarra emaiten duzue notazioa eta hiztegia. Beraz, notazioa da efe isa, hiztegia irudi eta aurrekari, eta batzuk frantzez emaiten dute ere, irudi da l'image et aurrekari antecedent. Gero, hiru molde bat dira, beraz, lehen moldea grafikoa. Hor, nabaduzue grafiko bat eraikitzen alduzue, eta bereziki idazten alduzue, beraz, idatzi duguna hemen, gurriz hor. Aurrekarien absisen ardatzen irakurtzen dira eta irudiak ordenaturan ardatzen. Eta justu modelo bat, nabaduzue. Grafikoan, beraz, taula bat ez da deus berezia. Ene ustez hor ez duzu izatasunarik. Grafikoan ere zazten alda ere aldagaia, aldagaia da beti absisen ardatzen, kokatzen da.
eta formula bat bali baduzue, zenbaki baten irudia kalkulatzeko, isa zenbaki hortaz ordezkatu baduzue. Eta gero laugarrena dara astanaliziste idazten, hori sartzean landuko dugu, idazten alduzu bakarrik tituluak, beraz funtzio bereziak, eta kolegioan bakarrik bi funtzio mota lantzen ditugu, funtzio lineala, eta bigarrena da funtzio afinak, eta gero ez da kondatzen, ez dakit zonbat funtzio bat diren, hori berantago landuko dituzue. Bigarrenean baita ere bakproan zehapen. Horra, espero dut funtzioen gaia ulertu duzue, eta orain transmateko ariketen zuzenketa ekita alduzue bakarrik. Bistan da ez baldin baduzue ulertzen transmateko ariketen zuzenketa, erraiten jazue. Hale, kuraia hon eta untsa segi. Adio!